Ez teo ibiltzen hola, ez dakau modu bat o sistema bat, nun hola iketxeun platerak, ebera batea, edo beste iketxeun. Azkenen, gehien lantzeuna azkenen guk da erlazioa gure hornitzaileekin, baseritarrakin eta bitanakin. Eta nik uste gure errealatuan parte handi bat eta gure plateran sormenaren parte handi bat datorrela behaekin dakaun harreman eukitzetzen elkarrizketa hoitatikan. Ezta? Esateko zea bat, adibide bat botatzeko, adibidez gu hasi ginean hasiera baten mailak, ezta? Askotan garbitze zianen, apurrak eta garbitze zianen, jendia metalakin eta garbitze zituen, eta guk itxen genuen menta belarrakin garbitze dituen platerak, mailak. Eta hori izan zen, zeatikan Ferminek, altzoko, esniak hartzegunak, behiekokoak, kontati guztigulako bere amak garai baten, menta belarrakin pasatzen ditula baserriko bazterrak bitxok eta aldentzeko. Eta, bira, hortikan sortu genuen idea, eta esaten genuen, nola trasalatuko du hau gure esperientzia, eta, hasi ginen, maila, menta belarrakin garbitzen. Azkenen egia, kontuatu gena, gure ingurua egiz betetako inguru badala. Osea, errealidade pila bat daude, eta behaie kontatzea dugu, behaien lan aztein dan, eta horren atzetikan produktu bat dago, lan erdien da dago. Gukin behar duena, hoi platerea eman, izorratu gabe. Produktu horren, ez da nola esan, puntu on guzti horiek saiatu indartzen, jendeak bezeroak goza ditzaten. Baina gorkak esan duna, azkenen behaiekin dakaun harreman hortatikan sortzen da egi hori. Eta egi hori inorrek ezin dukatu. Eta hor uste tikala gure proiektua indartxu. Ez? Bi pertsona arteko harreman bat inorrek ezin dulako zalantzan jarri. Eta horren kontakizunak ez dauke inungo zalantzaik ez dare. Eta horratzedikan daun platerak gustatu diezazuke edo ez. Baino egia inork ezin dukatu.